Bueno, hainbat eragileren artean antolatu ditugu mobilizazioak Hego Euskal Herriko hiriburu guztietan. Justo betetzen denean hilabete bat, imperialismo yankiak Venezuelan egin zuen azken erasoaz, hildako baino gehi utzi zituen eta eraman zituzten bahituta Nicolás Maduro eta Cilia Flores. Orduan, berriro atera gara kalera batetik eraso hau salatzeko eta gaitzesteko, gainera oroitaraziz ez dela zerbait isolatua. Estatu Batuek 25 urte daramatzate hasi Venezuela erasotuz eta bertako prozesua oztopatu nahian. Hainbat medio erabiliz, eta hor salatzen dugu bereziki blokeo ekonomiko kriminal bat inposatzen diotela Venezuelari. Eta haiek dioten moduan, argi dagoena da berreskuratu nahi dutela Latinoamerikako eta Abiaialako kontrola eta Venezuelaren kasuan bere baliabide naturalak. Hori alde batetik eta bestetik gure elkartasuna adierazi nahi diogu Venezuelako herriari eta Venezuelako prozesu venezolarrari. Egunero ari dira botere komunalean, herri boterean eta sozialismoaren eraikuntzan bidea egiten. Eta zentzu horretan aldarrikatzen dugu Nicolás Maduroren eta Cilia Floresen askatasuna, eta aldarrikatzen dugu baita ere gobernu venezolarraren zilegitasuna. Eta bukatzeko salatu nahi dugu hemen Euskal Herrian imperialismoa justifikatzen edo justifikatzen duten eragile ezberdinak, alderdi politikoa, komunikabideak eta bar, Venezuelako prozesua barkatu desitxuratzen dutenak eta deia egiten dugu ere Estatu Batuekiko harremanak desnormalizatzera.